Udazken koloretan dago kuadroa. Xavier Álvarez de Ulate artista frantziskotarrak margotu zuen 1975. Goialdean Iruñeko katedrala ageri da. Azpian, kuadroaren ardatz gisa, argaren emari urdin berdexika. Ibaiaren eskuineko ertzean dauden igerilekoak ere urdinak dira, klub natazionekoak hain zuzen ere. Ezkerreko aldean, arga mugatzen duen arboladia berriz, gorrizta da. 4 urte lehenago estreinatu nuen bista hori. Bilabesak goizero eskaintzen zidan oparia zen, Burlatatik Iruñerako bidean. Izan ere, gau eskolak ziren literalki guk ematen genituenak. Gau eskolak, garai hartako asmakizuna, jende nagusiari euskara irakasteko. Martintxo Manterola. Bueno, 60ko hamarraldian edo hamarkadan begi bistan zegoen euskararen egoera oso latza zela. Esate baterako trikitixa kantak, hasiak ziren ja gazteleraz, gaztelaniaz edo kantatzen. Jose Manuel Aleman, Eru. Iruñan oraindik euskeraz, zenbaitzuk euskeraz entzuten bazuten, esaten zieten, niri behin baino gehiagotan hola, hablan cristiano. Vasco ser orejas de burro tener, ir a la escuela y no aprender. Euskararen aldeko personak eta erakunde txikiak ere baziren. Hasi ziren bai ikastolak sortzen edo zentro txikiak, baita euskara klaseak ere, eta horrela poliki ez elkartzen hasi ginen denok. Nik konturatua baina nintzen, bide hartatik segituz gero, igantzi neure jaioterrian ikasitako euskara politura galdu egingo nuela. Jaione Arana bat. Hasi ziren ja jendea elkartzen, klasek emateko, beti ezagutzen zuen norbait, eta hortikan hasi ginen. Eta gero hortikan agertu ziren ja Arturo Kampionen, gau eskolak eta ikastolak ere bai. Patxi Zabaleta, 3. Garai hartan bertaratu zen aurrerapena den aldaketa bat, eta da gramatikak alde batera utzi eta metodoen bitartez hizkuntza ikasteko bideak. Hori ez da Euskal Herrian sortutako zerbait, hori da Euskal Herrira ekarritako zerbait. Ordura arte, ez zeuden gero, hainbeste urtetan, Euskaldun berriak deitu direnak. Eta metodoak hori ahalbideratu zuen. Hasieran pentsatu genuen, euskaltegi bat jartzen baldin badugu zertarako da. Gramatika klaseak emateko ez. Zer nahi genuen? Hiztunak sortu nahi genituen, ahaztu gabe, norbaitek esaten baldin bazuen irakurtzen edo ez dakiz zer ikasi nahi zuela, eta harentzat ere izanen zela aukera, eta hola, baina zuzen bidez, helburu nagusia zen hiztun berriak sortzea. Euskarak hori behar baitzon. Ordura arte, 60ko azkeneko urteaiek arte, baziren pertsona batzuk, beren bizitza osoan gramatikaren bitartez euskara ikasten ematen zutenak eta saiatzen zirenak. Eta inoiz ez zutenak euskara modu arrunt eta normal batean erabiltzeko gaitasuna lortzen. Esate baterako, Euskaltzaindian bertan, Urkijo bat, edo Arturo Kampion bera, eta holakoak euskarari buruz jakintza ikaragarriak zituztenak, asko zekitenak, gramatikak ere egin zituztenak, hain zuzen ere, Arturo Kampionen kasua oso nabaria da, baina gero hitz egiteko ez zuten erraztasunik. Ordurako bazegoen metodo moderno bat euskara irakasteko. Patxi Altuna jesuitaren euskara ire laguna. Liburuaren azaleko marrazkia ere berritzailea zen garairako. Hitzaurrean Altunak aitortzen du ingleseko metodo bat izan duela eredu euskara ire laguna sortzeko. Gero, bigarren partea, zen nolabait Iruñan ziren euskara klase guztiak, haie guztiak, hartu
eta lokal berean edo emateko proiektua. Eta horrela hasi ginen. Urrengo urtean hartu zen alokairuan baita ere konpainia kaleko 24 zenbakiko bigarren pisua, 300 peseta hilabetean, eta hor bazeuden ja 4 ikasgela bezala. Pisuak bazuen komuna bat, Hitchcocken pelikula batekua. Bulego txiki bat, eta hor hasi ginen biltzen 72-13 urtean. Hasieran bai 8 lagun izan genituen, baina gero 12, gero 20 piko, gero 80 pasatu ginen, eta gero nik ez dakizen batetara, ezta? Garai mugituak ziren 70ko hamarkadaren hasierako haiek. Gerta ziteken, adibidez, gau eskolatik irten ondoren lagun batek Gaztelu plazan zeukan boardilara joan, timbrea jo, eta atea ireki zutenak zure gainera etortzea pistola eta guzti. Poliziak baitziren. Detentzio asko, atxiloketa asko, Arturo Kanpionera etortzen zen irakasle eta ikasleen artean, eta behin ni ere manifa batean harrapatu ninduten eta esaten zidaten. Ikasleak harrapatzen genituen, irakasleak ere bai, orain harrapatu zaituguzu. Garaiak oso konbultso ziren eta jendea ere bai bazuen, nik uste du konpromiso bat sozial, ez? Jendea bai zen, ere bai, militante. Iduritzen zitzaigun, elkarte merkantila eginda, Sociedad Anónima, alegia eginda, pixka bat apolitikoa bezala, itxura apolitikoaren hartuko zuela, eta gutxiago jazartuko zutela, gutxiago persegituko zutela. Egia da, horrela gertatu zen. Ondoreko urteetan, 75 da, 76 da, horrela ja beste gauza bat zen. Iñaki Zabaleta, urte haiek oso indartsuak izan ziren alde guztietatik, eta jendearen parte hartzea handia izan zen, grinatsua eta baita ere botere erakutsiz. Aldatuen betire urte gutxi xamarrean desente. Ja urte horietan karrikan eri norbetek esan balit hablen kristiano nik ere botako nizkioken. Ikurrina legeztatu zuten, Espainiko legebiltzarrean, parlamentuan, kongresuan legeztatu zuten, ikurrina topatu genen, ikurrina egitzen guen, gutxi zeunden. Eta txiki bat lortu genuen, horako tamaina txiki bat. Eta lortu genuen, eta, bueno, antxe, mazta hundia, eta ikurrina txikie, eta jaginen, kanpoan jarri ginen, kuadrilla bat, 6-7 pertsona jarri ginen, eta txaloak egin, da Euskal Herria, eta gora Euskal Herria, eta gora ikurrina, eta gora inaugurazioa horixe izan zen. Ordurako ja harremanetan geunden, Iruñeko gizarte sozialarekin esate baterako, San Fermin aurrean peinak egiten zuten arialdi bat zezen plazan, Arturo Kanpionekin batean, hori egin zen hainbat urtetan. Peineko konpartxekin hasi ginen antolatzen desanien, zerretik ez du egiten jaialdi bat, Arturo Kanpion eta peinak, zezen plazan. Eta ekarriko dugu izugarrizko espektakuloa. Eta dirua bilduko dugu eta dirua banatuko dugu bion artean. Iruñeko peinak adi euskal zale, denan ziren, eta bainez nola ez. Munduko marka egingo zuela esanez, Iñaki Perurenak 200 kilo goratu zituen, altxatu zituen eskubakarrarekin. Izan duzen, eskubakarrarekin 200 kilo bizkarrera altxatzen zen lehendabiziko aldia. Herritik kanpo euskararen munduan bizimodu berri bat esploratzeko asmoz iritsi nintzen Iruñera. Pozez, ilusioz, utopiaz, lanerako gogoz, indarrez beterik. Material batzuk jaso eta biharamunean lanera. 1000 ikasletik gora zebiltzan Kanpionen orduan. Modan zegoen euskaraz ikastea garai hartan, eta jendearen ikasteko ilusioa nabaria zen. Kanpionen,
500 pezetako bonoa erosi behar izan genuen komediasko lokalak ordaintzen laguntzeko. Urte egiten izan zen ere, Arturo Gabilonen milaka, Irun sare, Ederki eman zuten dirua, eta partizipiekin hau erosteko. Lokalaren erosketa izan zen herri ekimena. Orain oso modan dago crowdfunding. Wikipedian jartzen zu crowdfunding. Eta esan dut, hasi zen Estatu Batuetan, 1980an, asko zuen dago Euskal Herria bagenuen. Eta Iruñeko jendea, Iruñeko euskaldunak eta euskaltzaleak egin ziren etxe honen, lokal honen jabe. Kalean oso urte latzak izan ziren haiek. Hildako ugari ekintza armatuetan zein polizia operazioetan edo gerra zikinean. Lehen jonkiak, gaindosiak, hildakoak, euskaltegian ikasle zein irakasleen atxilotzeak, ekintza horien balorazioetarako ikasle eta irakasleon batzarrak. Noizbait argia ikusiko algenuen. 1981ko otsailaren 23an, okerrez banago, jakin genuen Tejerazkoa etorri zen. Tegero sartu zen parlamentuan, Espainiko Madrileko parlamentuan, kongresuan, eta karo guk eskatuta geunden. Hemen izugarritzen, 1000 ikasle gutxiura berak genuzkan, eta 1000 ikasle horien helbideak, telefonoak eta datuak zeuden. Eta orduan, Iruñen zabaldu zen zurrumur bat, jadanik eskuindarrek, ultraeskuindarrek, fasistek, egin zutela zerrenda jendea harrapatzeko, eta dena. Zurrumur izango zen, baina seguro ere lehendik bat zegoela. Eta hartu nituen ikasleen zerrendak, zalantza daukat edo mertxik edo nik, baina nik uste dut nik izan nituela hartu nituen zerrendak, eta eraman genituen Arturo Kanpionetik atera eta babestera, jendearen segurtasuna babesteko. Sagrario Aleman, bigarren atala. Sasoi hartan, ziklo aldaketa bat gertatu zen Kanpionen. Iñaki Zabaletak zuzendaritza utzi eta Sagrario Alemanek hartu zuen. Zuzendari berriak euskaltegiaren funtzionamenduaren estandarizazioari ekin zion irakasle guztion onespenarekin. Neurri batean zuzendaria bai eta kanpora begira eta behartzen olako irudi bat, baino talde batek antolatzen zuen esaten aldugu, taldearen kontzeptu hori sartua zegoela, bai eraketan eta bai didaktikan. Beraz, bai aurpegia ematen dudan edo kanpora begira irudian ere aterako da, baina talde bat ari da hemen gauzak antolatzen eta lanean. Eta gero, esaten gero, 4 urte edo 2 urteari eta gero ikusiko dugu. Gero berriz egin genuen botazio eta ez segitza zuzuk eta horrelaxe segitu nuen urte luzetan 2017 arte uste dut. Garai berean, AEKan hartutako erakunditzearen aldeko erabaki tinkoaren aurrean zenbait zentrok agertu genuen desadostasunak ondorio traumatikoa ekarri zigun. AEKatik kanporatuak izatea. AEKaren barnean iritzi oso diferenteak ziren nola funtzionatu behar zuen horrelako batek. Guk apostu egiten genuen koordinakunde baten aldea. Hau da, behar du euskaltegi bakoitza independentia izen. Independentia koordinatua, baina independentia beste euskaltegietatik. Eta batez ere, independentia behar du beste edozein erakundetatik. Administrazio, alderdi politiko eta guztietatik. Luzio Tabar, bigarren. Guk gure planteamendu propioak genituen. Eta ez genuen inolako estrategia politikoaren menpe egon nahi. Euskaltegi batek helburu bat du eta helburu hortarako bizi behar du. Orduan, independentia behar du beste guztietatik. Eta hor sortu zen ikuste dut eztabaida nagusia. Eta hor, urtetan eta urtetan borrokan aritzen ginen, baina momentu batean dirua kontrolatzea erabaki zuten. Dirua kontrolatzen baldin badizute, akabo autonomia eta bide propioa. Eta guk horria planto egin genuen ez. Oso urte gogorrak izan ziren urte pare bat,
horrek galarazten zigun guzioi lana behar bezala egiten, beraz, bota gintuzten, mintegi batean. Triste alde batetik, eta beste alde batetik pozgarria. Jesus, Maria eta Jose, hau pakea, hau pakea. Bueno, ja nolabait kendu dugu zama bat, gure artean tentsioa sortzen zuen zerbait, eta bai batzuk eta bai besteak ere, nik uste dut, ja, gure lanean buru belarri sartzeko aukera handiagoa izan genuela, eta gu behintzat ika bezala ilusioa handiz heldu genion hori. Eta garbi izan genuen berriz ere zertzen gurea. Gurea zen euskara irakastea hiztunak ateratzeko. Ordurako, kanpionen, bagenuen bertan sortutako programazioa eta aski osatua zen. Komunikazioa zen helburua hasieratik, ikasleen arteko komunikazioa. Goloso lehenengoa. Nola hasi ginen esaldiak buruz ikasten, da bizi, baina batez ere jolasten eta abestu ikasten genuen, eta arduen oso modu atseginez. Eta nik uste dut oso ongi egiten genuela, egoera normaletara jotzen genuela, ez? Antzerkietara nolabait esateko, ez? Egoera normaletan gertatzen aldena kontatzera, eta jendeak ikasi egiten zuen. Hiztunak erdietsi behar ditugu. Ez euskeraz badakiten personak, besteak eta hiztunak. Hau da, importantea, azken batean, nik uste dut beti etxe honetan garbi izan dugula, garai hartatik gaur egun arte, euskaraz hitz eginen duten jendeak behar ditugula, karriken euskaraz hariko direnak, eta horretarako importanteak, edozein hizkuntzetan bezala, importanteena da belarria eta ahoa edo mingaina. Klaseetako berariazko materialaz landa, material osagarriak ere prestatu genituen. Klasean ikasitakoa finkatzeko txantxaka entzungai mailakatuak. Euskal Herria irratirako sorturiko tirrikitarraka eta euskara mintzagai saioak. Gure programazioak ezagunak ziren guk baino baliabide gehiago zituztenen etxeetan ere. Txantxaka. Ikako Arturo Kanpion euskaltegikok egindako entzungai eta ariketak. 5. urratsa. Sarrera. Zinta hau eta liburuxka ez dira etxean ikasteko metodo hoietakoa. Zer dira ba? Klasean ikasi duzuena, gero etxean praktikatzeko laguntza. Horixe, besterik ez. Horrela hasi ginen, lehenengo kasetekin eta zintakin eta gauza horiekin denakin, ez? Batzutan ikaslek gorrotatzen zituzten zinta horiekin, grabazioa gu geuk egiten genituen, orduan hori ere azpimarratu behar da, ez? Bestalde, euskalduntze prozesuko eskolez gain, euskararekin zerikusia zuten beste zenbait gairen ingurukoak ere egiten genituen euskaltegiaren eskaintza handitzeko. Orduan horrelako ekitaldia asko egin ziren, bai hitzaldi aldetik, musikariak edo ekartze aldetik, alde horretatik beti loturik egon gara euskalgintzan inguruan gertatzen zen guziarekin. Inguruan, ez du esan nahi Iruñan bakarrik, baizik eta Euskal Herriko beste puntu batzutan ere. Hau da, nolabait zer zegoen euskeraz, zer egiten zen, ze proiektu zeuden bidean, guzietan ikuste dut modu batez edo bestez informaturik egoten ginela denok eta algenuen neurrian parte hartzen genuela laguntzen guztiagutan. Euskarazko kultura ekoizpena bultzatzen ere ibiliak gara. Asiz Kurmenetak esate baterako, geurean zebilela argitaratu zituen bere orduko novela grafiko zenbait. Euskaltegiko kartelak, egutegiak, afitxak, txapak eta bestelako lan ugari. Pantailaren aurrean pasa behar duzu eguna, teklatua sakatzean hoixe da zeure lana, automata bezala
Ikaratu beldurrik gabe diskoa ere kaleratu genuen Euskal Herriko hainbat talderen laguntza. Garai hartako beste gertakizuna aipagarri bat, Zaldiko Maldiko elkartearen sorkuntza izan zen. Elkarlanean aritu gara hasieratik elkarte honekin, eta hainbat jarduera gauzatu ditugu urtez urte elkarrekin. Santageda bezpera, zenbait ikastaro, antxe paratu izan dugu gure ostatutxoa ere San Ferminetan, gure baliabide ekonomiko urriei laguntzeko. Geroztik, Zaldikon izaten da Euskaldunon topagunea. Betidanik, aur garaitatik dutentzuna Arturo Kampion euskaltegiaren izena. Iruñean, euskararen munduko erreferentzia garrantzitsuenetakoa dela esango nuke. Gure gurasoak eta beste senitarteko batzuk ere, bertan ikasle arituak ziren. Ikasle garaietan, klase gutxi batzuk ematen hasi, eta ez dakit oso ongi nola, euskaltegiko langile bilakatu nintzen. Segurazki, zerrikusi handia izan zuen horretan, jarduera hau zoragarria izateak, naiz batzuetan nekea eta negarra ere eragin. Eta euskaltegian aritzea zoragarria baldin bada, hori zalantzarik gabe ikaslei esker da horrela. Ikasleek euskara bereganatzeko izaten duten ilusio hori da gure motorraren erregai nagusia. Badakizu, nerabean, kortatu, gero negu gorriarekin entzuten hasten bazara, eta duzu kuriositate hori, ez beti itzultzen eta letra bilatzen, ulertzeko zer entzuten ari zaren. Lorena Gil, bigarren toma. Pentsa, goizeko zazpietan etortzen ginela, goizeko zazpietatik bederatziak arte, zuen ahalmenak gu esnarazteko, nolabait esateko, eta izugarria izan zen. Egin nun lagun berriak, eta batez ere giroa oso polita, alaia, eta zegina, naiz eta ona etortzen ginen ikasteko. Arazoak edo eguneroko gauzak kanpiongo atetikat geratzen ziren, eta 2 ordu horietan hemen argintzen ginen ikasten eta ongi pasatzen, batez ere hori, ongi pasatzen. Lehengo kursua bukatzerakoan, antolatu denuen afari bat, Zaldiko Maldiko elkartean, oso ongi atera zen afaria, primeran pasatu denuen, eta orduen, pentsatu genuen, ez dakit nor galdetu zen zergatik ez du holian behin afari bat euskara lantzeko, eta mantentzeko, eta ongi iruditu zitzaigun. Hortxe duzu. Hemen dago taldea, Jose Luis, ni neu, Sagrario, Piluka, Juanjo, Malusa, Praizku, Larrion, eta Peio Atxe. Eta oraindik elkartzen gara. Hemen euskaltegian ordu asko pasatzen dugu ikaslekin, ordu asko. Astean ordu gehiago pasatzen dut ikaslekin nire kuadriarekin baino. Kuadria bat sortzen da hemen, eta benetan diot, kuadria harremana da, elkarri trapu zikinak kontatzen dizkiogu, etxeko gauzak, barrandako gauzak, ligoteoak, oso polita da. Aitziber Monreal Antzin,
Enuen alakorik espero, egia esan, lehendabiziko egunetan harrituta joaten nintzen etxera, zenolako giroa dagoen, zenolako harremana dagoen, irakasleen artean, ikasleekin, beste leku batzuetan ibilia nintzen lanean, eta ez zegoen olako girorik. Orduan, lehendabiziko astetan, bai, iristen nintzen etxera, flipatuta, ez dakit ze giro, ze katxondeo, zegoen denon artean, eta nola hartu ninduzuen, ez? Eta, bai, oso gustona. Arturo Campion euskaltegia, 50 urte euskara zabaltzen. 50 urte amaik histori, nor-nori norta nor-nori, baino pasatzea ongi. Gogoan hiltzaturik gertatu zen hori. 50 urte amaik histori, nor-nori norta nor-nori, baino pasatzea ongi. Gogoan hiltzaturik gertatu zen hori. Ongi bizi nintzen Medellinen, zu azaldu zinen, talkarrekin maite mindu ginen. Iruñera txinan, euskararen grinan, kolombiarra klaseko erreginak gustora. Eskalderan gora, joaten ginen, euskategiko txokora. Lehen itxarra, gero barra, euskara, mezabagitu atzen du kolombiarra. Nik beti pentsatu nuen, euskara agian galtzear zegoela garai hartan, baina nire erruagatik ez da izanen. Eta hori erabaki eta hola sartu nintzen mundu hontan. Egun batean, sartu nintzen euskaltegiko atetik, eta euskararen ibaira bota nintzen, ia igeri egiten jakin gabe, eta ia konturatu gabe euskaltegiari ikaslei eta ikaskidei esker, lortu nuen egako atari frogara iristea. Gainditu ez, baina iritsi bai, eta niretzat, momentu importante zen, bai. Euskaltegia izan da zerbait dinamikoa, aurrerari begirako zerbait, ez? Eta mementu honetan halaxe da, ez? Euskaltegi honek baditu bere ateak irekita gauza askori, ez? Eta poliki etorkizunean nabarituko da hori. Nik hogeita piko urten nuela, kalean euskara zentzun, eta automatikoa agurtzeran joan. Banekien ezaguna izango zela. Eta egun oso bestelako egoera da. Eta, bestelako egoera horren zati baten erantzuleok gu gara. Pamplonatik Iruñerako bidea egiteko, ez dakit, oinetakoak eman dituena, edo autua jarri duena, nahi duzun bezala. 5 hamarkada joan dira, geure aurrekoek egitasmo hau martxan jarri zutenetik. Eta urte horietan guztietan egindako lanak, gainditutako zailtasunek eta lortutako garaipenek erakusten dute aurrerantzean egin beharreko bidea zein den. Arturo Campioni berari aurtalde batek esan bezala, batzuk badoaz, baina besteok bagatoz. Nor-nori norta nor-nori, baino pasatzea ongi. Gogoan hiltzaturik gertatu zen hori. 50 urte amaik histori. Nor-nori norta nor-nori, baino pasatzea ongi. Gogoan hiltzaturik gertatu zen hori. Ongi bizi nintzen Medellinen, zu azaldu zinen, talkarrekin maite mindu ginen. Iruñera txinan, euskararen grinan, kolombiarra klaseko erreginak gustora. Eskalderan gora, joaten ginen, euskategiko txokora. Lehen itxarra, gero barra, euskara, ez nabaritu atzen du kolombiarra. 50 urte amaik histori, nor-nori